Hola, bestela? Hola, igual, egin marko du. Atzo esan ziten, honen beste lankidek, jefeko, lankideko, eskolako da. Igual no se oiréis, porque si antes ya nos oíamos. Ba, baina lehen iten genuen, nik inun dena, mikro txikikin, hortaz. Ez gaitu gentzu, hola, egin marko dio. Bai, hau justu. Gure infantilak aterako dira lehenik, Gipuzkoako txapeldun bilakatu baitira. Txalo bero bat gure infantilek Gipuzkoako txapeldunak bilakatu baitira. Zorionak, mutilak, txalo, zaparra da zuentzako, Lankidea zanterea ama. Bai, da... Tegeria, ama. Atxona horrean bizartu da. Hemen, ia erauntan. Justo... Hemen txuen guain. Eskue hola bauke ba. Hemen, hasita zeion. Eta horrego gure eskala dut ez umea daukena. Zeak. Bai. Bai, ba, horren alaba. Nire lankidea. Zantzan. En libere alaba nire lankidea zan. Zean, gora, zean, terceran, buenietan. Gaur jetxiketan. Hemen, tercerako ekipok egizan merillo, eta juvenien egin da, hala, hemen jarri ezin maz, hasi nintzen behi da, eta ze biztanle dauzkean, playoff agogatzen nahi bien beste zeak, alege. Komentario maz, zein ezkero. Bale, berdin da, zela. Bienvenidos a los aficionados a la afición de Jerez. Vamos a ver
dizkizuete, mesedez entzata ez pistara, estetuko guztiogu, pista txukun erditza partidu guztian. Laizter aterako dira, Laizter hasiko da, final aurreko handia. Puntu bateko aldekin hasi genuen joanekoa, puntu bat gehiokin amaitzen badugu, berdinketan amaituko genuke prorrogan. Gol bat gehiokin alegia horren zuzendu inaute. Berdinketan amaitu ezkero, prorrogan, koefizienten batik, puntuazioen batik, finalera pasako ginateke. Beraz, animatu beharko deu, izugarri, asko, txaloka. Aritua, aditua ez, aritua. Pontevedra, viña. Sí, ¿se escucha bien? Vale. ¿Se escucha bien? Vale. Ahí. Tú ya estás aquí emitiendo, quiere decir, ya estamos en YouTube, ya. Vale. Pone katatzen gasten diren así, vale. A dos. Noiz da sorteoa, zeakoa? Noiz da sorteo aurrengo eliminatoriakoa? Vale. Mallorca jumarrentzea. Aitu ez, esate izuten. Mallorca ona zan. Murcia eta baino hobea. Hobea. Canarias elimina ingoa. Zazpita bi galduzon. Canarias elimina ingoa. Zazpita bi galduzon da. Hau de Jorge, hau. Hau de Jorge, hau. Hemen dira jokalariak. Txalo jokalariak. Hau, hone bukatzen, bale?
Bueno, atxaldeon, pantailan beste kalden aurkitzen zeaten ikusentzule guztiri, hementxe aurkitzen geha, Ibarrako Belabi eta Kiroldegin. Semifinaletako itzuliko partidua izango dugu hemen jokon gaurkon. Lauburu, CMO Balbes, Lauburu Ibarra eta Xerez Nimauto taldearen arten. Guneko partidun 3-2 ziren Xerezek, beraz orain kanporak eta hasiera 2-3 daula kontauko dugu. Eta hemen gaude Jon Ordozgoiti eta Juanma Ordozgoiti zuei partidue kontatzeko asmotan, da atxaldea ondo bukatzen zaigun. Bueno, atxaldeon, Juanma. Atxaldeon, Jon. Ez dakit, giroa bero dau, partidu ere maila hondikoa izango dela ematen du hasiera baten ala. Bai. Nola aurre ikusten zu, atxaldea? Bai esan, giroa bikaina dago, zaletuak eta erantzun dute, espero zen bezala erantzun dute. Eta partidua gogorra izango da. Maila handiko aurkaria dago, Xerez taldea 3 urtez jarraian eta playoffa jokatzen ari dena, igoerako apustu egiten duena eta aldi berean Lauburu ere borroka horretan dago. Gertatzen dena, orain aipatuko ditugun kontu daude ez, herrien aldeak, herria eta ziur partidu zirraragarri izango dugula. Bai, itxuroi dauke, partidu zirraragarri izango dela. Pixkazuk aipatu duzu, konparaketa pixkatilen hasteko hiri bat eta herri bateko eta hiri bateko taldeek darela gaur aurrez aurre, datu bat emateko, Xerez de la Frontera, Donosti baino biztanle gehiago dauzte. Hori da. Eta Ibarrak 4.500 eskaz, esango dugu. Hortik konparazioa ze talde tipo baten kontra egian jokatzen. Errexea eskala egongo, baina, bueno, saia hori marko dala. Bai, aldi beren horrelako kirol hauek ez direna. Isildu ingo gara. Minutu kontinuten ondoren, partidu hasiera emango zaio, eta Lauburu Ibarrak aterako erditik, Lauburu Ibarrak emango dio junto hasierea, Lauburu bostekoa Marcos, Víctor, Caruso, Ribaduira eta Morando. Bai, oiko bosteko bat esango guneke hori da. Oiko bosteko bat eta ea nola sartzen garen jokoan. Bai, aurreko larumaten baino hasiera hobea izaten dena alago hobea, bentsete. Bai, egia esan aurreko larumatean Xerezen Gonzalezek ere asko bultzatzen zuten eta beraiek oso indartsu atea ziren, ea gaur zer ikusten dugun. Ea gaur guk bultzatzen den da. Hori da. Bueno, eta behaien bostekoa tartean Joselito, Buendia, Aguayo, gutzako igual dizen ez ezan nahi baina pixka behitzen haipezkeo segurako esperientzia taldea. Errenak ez diela etorri Xerezkio gaur hemen eliminatoria irabaztea, alegia. Bai, entrenatzailetik hasita eta gero, bai, hasierako bosteko eta beste jokalariek esperientzia izugarria dutela lehenengo mailan eta Europako txapelketatan eta guzti. Bueno, Ibarra hasiera erason, corner eduki deu. Caruso sakatu du, baina, bueno, Morando bolean ez du asmatu. Eta behaiek egingo diote alboko sake batekin jokuei. Joselito kapitaina baloia. Morando pixka presion. Ibarrak igual baita hasieranea baloia pixka luze jokatzea edo presio igual haundi ez, baina behintzet azaldu, alar baten doitzurea. Bai, eta hau badakigu Jon oso luzea dela eta partidu asko izango direla partiduaren barruan eta pixkanaka. Pantalla bestalentzan edena jakiteko. 40 minutuz bukatzen badie berdinketa kanporaketan, 3 minutuko biztatik jolastuko die, eta luzapen horren ondoren berdinketa jarraituko baluke, Lauburu pasatuko litzake liga regularre postu hobea lortu dolako. Hori da. Jendea pixkat altanto jartzeko.
Hor beste korner edo alboko sake bat eukide, Victor Regentzai iritsi zaio eta baloia galdu. Txitxo sakatuko do. Txitxo adibidez, behitzen altu geha. 11 denbora dilemaia jokatako jokalari, Hontxe baloia hor jaso, Zazpie Buendia baita lehen mailan urte jokatutakoa. Kapitaina Jose Lito baita, atezaine jaendik zeditutakoa. Alege talde esperientzia handikoa. Eta ikusten zaie baita ere zepatxararekin hasien, baina hasieran eta bigota sartu dute, bibolutzearekin jugatzen ari dira, baloia berari bilatuz, Bai. pixkanaka, eta guain markagailu daukean bentaja baliatu nahi, Berriro pivotearekin bilatuz. Horrela, baremo honetan aztarin bagea falta pitatzen, ea lehen zati guztian berdin pitatzen duen. Epaieke jakitun izango dira baita bitaldenan jokalari maila zein Bai. Nahi gabere eta... Erne estrategiarekin ere. Bosten bakidun Jorge baloi ateratzeko. Morandoan ikutu duta alboko sakea izango doain Xerezek, bere alde, Joselito sakera. Ez Konstantino, 11 dortxalak Konstantinok aterako du, Bufa. Zorte ondisa marrakin esango dugu, baina, bueno. Eskerrak hankatartean gelditu zaion. Bai. Eskerrak. Bueno, hola, ezaugarriak eta ipaitzeko ez da. Xerezekoek gaur goizean ere entrenatu egin ditu hemen. Horrek erakusten du beraien profesionaltasun hori eta seriotasun hori. Ondo egiten dira, presionek. Baita kluba bea gaine ez da oso zarra 2011an edo sortua uste dela. Hasieran Xerez futbol taldeko organigrama marron, duela 11 urte edo bakarkako ibilbidea hasita eta azkeneko 4 denboralditan edo 3 playoffa bigarren maila igotzeko jokauta eta entrenatzaile honekin 3 urte daramazkite eta 3 urtetan sartu dira playoff horretan. Entrenatzaile ere, aipatuko dugu, segulako palmaresa duena. Euskal Ozema denboraldi lehen maila jolastu da, Caja Segovia, Valencia, Benicarlo, talde pilarekin, eta tartean Europako txapelketa ere irabazi da, hortaz horren nahi du esan. Bueno, eta orain hor, falta ez du pitatu, baina jende guztia eskuak altxata hor pribaduiari aurpegian ikutu dio eskuarekin. Ribaduia lurrean. Esaten genuena, baremoa, falten baremoa, Bai, hasieran aipatu duguna ez, lehenengo falta horretan. Da itxura hartzen ari nez gaurko partiduari, luze joango dela. Bai. Sekulako denbora pasatu delako, markaioari begiratu eta denbora, joaindik 2 minutu jokatu gabe. Berriz Buendiari baloi luzea atezainak. Bai, hasiera honetan hori adia bilatzen behin eta aukera orain. Eta Caruso orain harrapatu 3 birentzako. Ai, ze pena. Morandoren jaurtiketa, hau Morandoren kanporaketa izan diteke. Joanekoan ere berak sartu zituen 2 gol eta esperantza gutxi zegoen garaian ni behintzete partidua begira eta udaberriko ude bezala etorri ziren. Victorrek agian igual Joaneko partiduan ez zuen asko espero genuena, bere multzoko golegien nagusi bezala eta esperantza pixka baloi hartzen zonen. Mikel horixe pentsatu nun partidu amaieran eta bueno, ea etxerako partiduak utzi dituen. Bai, a ber, ala dan. Ondo hor atezaina, presioa ondo gainditu zain. Buendia. Eta Marcosen gelditu latza, Orain ere etorri dira gauza handirik egin gabe bezala, baina txaka, atezainaren saketik hasita. Gero
Konstantinorek baloia igo bandara Buendiari eta... Asko jokatzen ari dira oraingoz, pivotearekin. Bai, asko. Bueno, rotazioak, Mikelek. Hori da, Rafa Usin, Txuki, agian... Pol eta Sergiete atera du baloia, igual pixat velozidad bajatzeko bezala. Bai. Adinak Adinak hartuta lehenengo laukotea eta bigarrena agian orekatuta ongo dira, baina hau Rafak orekatzen duelako, hau gaztea dago, ea. Hor, tupuz egin dute, Mikel Zeon azalpenak ematen, badirudi ura ere badagoela, bueno, minik ez dezala hartu inork eta... Hoi da. Hoi garrantzitsuna, minik ez dezala inok hartu, behaiek ere lehen aldaketak sartu dituzte. Hemen lau dortxalarekin Manu Orellana atera da, Manu Orellana bestea beste palma jolastua, Mengibarren ere bai, iaz Mengibar ere alguziduna deituko diogu, beraien multzoa errex irabazi duena, eta gogoan daukagu dela 3 urte handa MC pasara eman zigun. Bueno, esperientzia hartzeko eta jakiteko hau nola dane, igual ondo etorri zan. Bai. Bueno, ondo ez da inoiz etortzen galtza, baina bueno. Orain laukotea, Joaneko partioan ikusitakoen arabera bintzat aldatu egiten da, Hemen Iniesta agertu da orain, han duende deitze zioten. El duende, eta gero bosten bakidun Jorgek ere kantxan egontzan denboran, pixu dezente jokuan eta bere gorpuz horrekin eta pixu dezente eraman zuen eta ikusiko dugu orain partidoaren zein irakurketa dagon. Bi laukoteak aldatu dira guztiz eta... Hoi da. Ea. Aber, berdin segitzen duen, behaiek berdin segitzen duten gora igotzen baloia eta, bueno, ikuskizun, zango beha. Bai. Bueno, eta hor Jorge, Davidarden Jorge eta... Cristian eta denetik egin behar da hemen. Ur boteian bat eroriko zan edo, eta bueno, partidun gertatzen dien gauzak. Bai. Bueno, Txuki gaterako du baloia, Polentzat, Sergiete orain, eta Rafa Usin. Lehen esaten hasi naiz, ez dut azkenen esan, adibidez, areto fugula bizkat arrotza zaion jendearen zako, Rafa Usin Ibarrara etorri izanen, da jende jode, bigarren B maila, lehenengo maila etorri dan jokalarie, da ikusten dugu ez dela horren ezoikoa, ikusi besteik ez dau, beste taldek dauken plantillea, aipatzen ari gehan bezalaxe, behaien bukaerako urte jokatzeko edo, aukera ona dala, eta... Hori da. Ikusten danez, ohikoa da, behintzen. Hori da. Igual ez hemengo multzon, ez 6. multzon, baina... Bai, agian, egoera ekonomikoengatik izango da agian, ez dakigu, baina gero aldi berean ikusten da, ze profesionaltasunarekin jokatzen duten. Rafa ematen nahi dan maila hemen lauburun, eta Xerezek ere, azkeneko urtetan, daukat maila horrekin. Ikusi besteik ez dau. Hor dago, duendea, baloiarekin. Eta baukazoroi berezia horrek ere. Gaurrea ez duen aztikeririk egiten. Ea, ez duen. Bueno, Rafa Usin saiatu da kornerra edo alboko sakea izango da labururen alde. Bai, ondo egin dio iskin gaina, ondo egin dio iskin. Ondo egin eta Sergiete aterako du baloia. Oso aukera ederra zen, ulertu balira, baina bueno. Baloia ez da hankatartean, inoren hankatartean gelditu eta behintzen defenditzen jartzeko alboko sakea beraiek ere. Eta orain Manu Aguayo hor atera da, atezaina jokuari ekiteko. Bueno, Rafa orain, Rafa ere zela saitasun ematen den jokuari. Bai. Eta Txuki bilatzen, baita pasea luze. Orain bada protestaren bat, alboko sakea Ibarrarentzako etxeko ekaldeko eskatzen dute eta... Bueno, eta hauek hola usten dute presioa, atezainarekin jokatu eta behaiek, atezaina igota usten dutela presio. Ui, Txukiren jaurtiketa ikeragarria, Manu Aguaioren geldiketa. Eta kornera izango dugu, Markatu du Sergietek 3 zenbakidun jokaldia. Rafaren baloia, Sergio hori itzuli. Eta Iniesta baloiarekin. Marcosek errekuperatuko du.
Aipatzeko baita Marcosek Joaneko partiduan hor bukaera aldera egon zen 10 metroko jaurtiketaren geldiketa. Bai. Kanporak eta bizi-bizirik mantentzeko nahitaezkoa izan zen, Nahitaezkoa, bai. Bai. Partidu hona egintzun eta amaierako hori ja. Bai, hori ja ginda izan zen. Hori da. Da gaina esango nuke azken bide moralditan sekulako maila egoera izan duela Marcos bere jokun. Gogon dut iazko denboraldi hasieran lesio bat etio operauta aurre denboraldi gutxikin bezala, baina denbora bukaerako zen maila eman zon, da urte baita ikera Eta justu orain ere, playoffen aurretikan, denboraldia bukatuta astelen hortan austura bat izan zuen ere, eta ondo etorri zaio lehenengo kanporaketaz jokatzea taldeak, berrez osatzeko eta Joaneko partidu xerezen, Joaneko partiduaren aurretik txubik ere mina hartu zuen. Antza denez ez da atezainen urtea, baina bueno. Ez, hori da. Hemen daukagu bentze Marcos osatuta edo erdi osatuta edo, eta bueno, orain alboko sake izango du berriro xerezek, eta behaiek berriro badiru atezainarekin hausiko dutela presioko... Etzan aukera txarra zerketena. Baloia atakatu balu, baloia atakatu balu, hor... Bueno, behintzete, behaiek ez dute jaso ez da, eta... Baloia erasoin baliota... Jaurtiketa ikusi deia. Nike bai, ikusi nahi, no? Nahi. Bueno, berriro atego sakea oadi pixkat, aida izaten igual partidu pixkat... Taktikoa, taktikoa edo xakeko partida bezala, ez da? Igual oraindik ez dauka goli sartu beharrik, baina beraiek ez dezatela sartu. Oida. Beraiek ez dezatela sartu. Gol baten baitan gaude, oaindik behintzet eta... Ez do burue galduta ibili behar, guri ere ez zaigu komeni. Ez zaigu komeni ez. Etorriko partidu, oaindik behintzet, gero-gerokok. Gero-gerokok, bai. Aipatu duzun bezala, partidu honen barrune, partidu ezberdin jokatuko die, eta ikusi marko da. Bai, hor garrantzitsua da, jokalari bakoitza bere minutuetan sartzen danen hortan egotea, eta lauburu berriro hasierako bostekoa jarri du, aizepena, gutxigatik atera da. Eta geroko jaurtik eta barrura junda, baina bueno. Igual duendea morando da, Ai, ze ondo! Lastima berriro. Ze ondo horre ribaduia. Orain arte presionetan badirudi Xerez erraz ateratzen ari dela, baina atezaina horreino iristen ari da eta aldiero baloia galdu egin du. Bai. Orduan, alde horretatik... Oraingoz bakarrik edo usten gure presioa, zeiteko gure presioa usteko, baina gero ez du frutu asko atatzen ez da. Horregatik, orduan, kantxardia iritsi, baina hurrengo jaurtiketan ja baloia galtzen badu, Bai. Hola jarraitu daiteke. Konforme, oraingoz, hola. Bai, ze ematen du juez erraz ateratzen dien, baina etekinik gabe. Hoi da. Ona zen, bigarren zutoina, ona zen. Eta aukera egoan dikan ona da. Bueno. Hain taktikoa da partida, faltak ere. Ez diaia ikutxure egiten elkarri. Bazpare. Bultza gabe, bazpare, kontuz. Bueno, borrez dira ulertu Jorge eta Iniesta. Eta behaiek ere lauburun antzea, azaldu hilen die presioa bezala pixka zailtzeko Ibarran baloi irtera, baino esango du presioa altue, baino ez oso intensoa, ala? Ez, hori da. Hemen dator berriro pivotea, aurrek aldera. Hauek ere pixkat berriz aldaketak egin dituzte, Joselitu atera da hasierako bostekotik eta Buendia berriz. Manua gaioan irikita. Eta ea orain ere... Orain arrisku gehiago atera dia. Atera eta hortzegon. Duendearen ezkerra. Jaurtik eta zutoinera Iniestak. Berala ikusi dugu eion, orain arrisku gehiago atera dia eta hortze zutoinera. Bueno, Victorrek aterako du baloia. Marcos entzako. Ondo taldea, beste diagonala dago, oso ondo. Ikera Harrizko pasea hemen, Oñaren kanpoaldearekin Ribaduiak, Victorren jaurtiketa korner, Ribaduiaren pasea ere. Bueno, berriro kornerra, labururen alde, bueno, hor eskaparatxo egin dugu.
irtera hona egin dute, eta jaurtiketa polita. Eta Utxarte eskatu du Mikelek. Bueno, esango nuke Utxarte hau ez dela izango kornerra prestatzeko ala. Jokuaren... Ez, agian... Detaile batzuk pixkat zailego. Zati erdia edo pixkat kalkulatuz edo... Bueno, oraindik... Ajuste batzuk eta egin, eta... Bueno, nik esango nuke partidua hasiera ona, ala, Juanma? Bai. Partidua hasiera ona. Bai. Esan ari garen bezala taktikoa, partidua hasiera taktikoa, baina bueno. Bai. Laburuk ere eudiki ditu, aukeraren batzuk, Viktorren jaurtiketa bat atezainak atera duena eta behaiek ere bai. Beraiek azkeneko zutoineko hau, oso garbia. Oso garbia, baina bueno. Espero genuen bezalako partidua. Aurkari gogorra eta... Bueno, eta aritu gara komentatzen, areto futbolaren frikiak direnentzako ere, beraien entrenatzailearen ibilbide ikeragarri izan dela eta pixka bat jakin dezazuen beraien entrenadorea Isco Torres, San Fernando Cádizekoa, bestea beste, Talavera de la Reina, Castellón, Valentzi, Segovi, Benicarlo eta Puerto Llano jokatua, eta Playas de Castellonekin irabazita Champions 2003, eta esan duen bezala 3 denboraldi talde honekin, talde hau entrenatzen da 3etan, igoerako playoffea jokatu dela, jokalari bezalare errena etzan izango eta entrenatzaile bezalare. Ea ez diren ohiko esaldiak betetzen berarekin. Oida. A la tercera la vencida eta holako ea ez dien betetzen. Bueno, Viktorrek atera du baloia. Ui! Bigarren jaurtiketa, bigarren zutoinetik pasatu da eta Morando hortxe zegoen. Baina hain azkar pasada baloia ez garela enteratu egin gure. Gu ere eta behar ez, eta zai ezan mugimendu egin balore. Nabarmen pibota bilatuz, oraingoan. Nabarmen eta hor gure utxegitea orain. Hor salto egin du Karusok eta orain ondo Viktor hor defentsan. Horre salto egin du Karusok baloia lapurtzera eta gero... Ui, berriro Zutoina eta Marcos. Gero gaiendu egin zaio, baina bueno, eta orain jaurtiketa ona eta Marcose berriro gelditu ikeragarria. Utxartearen ondorena bizia izan da, Bizia. Orain arte ez bezala agian, baina bueno. Bai. Hemen Orellana ateratzera. Bikaina jokaldia, estrategi jokaldi bikaina hau ere. Buendiak eta Alex Konstantino nola etorri den jaurtiketa egitera eta jaurtiketa atera du ez oso ona eskerrak. Baina jokaldi bikaina, Jokaldi oso polite gainea. Hori ja behin bakarrik egin dezakete, gehiago ez. Berriro egin dute, baina orain kontan Raúl adi zegoen, Viktor baloiarekin. Ona zen, bigarren Zutoina. Pasea, baina moztu egin dute Xerezeko jokalariek eta berriro kornerra, enegarren kornerra. Zaukagu hemen guk estadistikarik, baina asko atera ditugu ia. Eta bakarren baten iritsiko da, kornerren baten iritsiko da. Ribaduiak aterako du. Viktor Ribaloia. Haze gelditua Manua Gaiok. Haze gelditua eskua gora. Ikeragarrizko jaurtiketa. Bai, Juaneko partiduan ere erakutsizun, Bai. Gelditu bikainak egin zitun eta... Lehen mailara iritsitako atezaina. Bai. Hemen minutuak eta izaten nahi dana, albadu behintzat, urrengo urteetan Jaeneko atezain izateko lehenengo mailan. Jaen Paraíso Interior talde horretan. Bueno, gehiago, atezain brasileñok eta hola guztan zaizkio, bueno. Entrenatzailearen... Ikeragarrizko taldea Jaen Paraíso Interior, izen gutxiko igual, talde handik baino, beste jaurtik eta Viktorrek, baino aurreko aztenek kopa irabazita dazpare Jaen. Bai. Eta ez eozin talde. Bueno, Viktorrek, Marcosek aterako du Txuki, Laburuk ere berriro atera dugu. Lehenengo, bigarren rotazioa, baina orain kontan Gorka atera da, pivot postuan. Hor ez du baloia gelditzerik izan, Cristian Amabi Dortxalak jaso du baloia. Bikaina Jorge, gorputzarekin iskin eginez, eta gero utxe egin du. Bi taldeetan izan dira rotazioak, hemen Jorge bikain gorputzarekin. Bai. Hor Buendiak ze klasea dauken hor, pivota, baina... Berreskurapen ona, aukera ona. Ikeragarria jaurtiketa Txukirena.
Bueno, hortxe, Ea, hortxe. atezaina ez zaigun mamu bihurtzen, Bueno. badirudi ezinezkoa, ezta? Gaina ze planta daukan, Horregatik handia. eta orain ere horren beste ajustatu du jaurtiketa. Eta behaiek nabarmen, gogoan dauket iazko Mataron kontrako kanporaketare, behaien pivot bat hor, jarerako iskinan jarri eta zalantzak sortu arazi zizkiola Markosi eta, Markosi eta talde guztiri, Markosi bereziki behalako atezaine. Eta hauek igual baita partiduaren berri izango zuen, eo. Bueno, hortxe Jorge Baloiakin. Bai, eta ekinda hortik lortu zuten, bai. Sergiete, Gorka hor, aurrez aurre, Jorgeren aurrez aurre, ondo. Bai, ondo, eskubia itxi dio. Oraingoan ez dio gorputzarekin iskinekin. Rafa Gor baloia gordetzea lortu du Txuki baloiarekin. Rafa berriro. Oain badiru agian Lauburu berak ere pixkat pibota bilatzen edo Gorkaren irtera honekin. Bai hori zirudien, ez da? Rafaia bilabilida, gero ez du aukera izan, baina aukera hona da Rafarentzat. Eskuinez jaurtiketa naiz da bera ezkertia izan eta zege eratua. Berriro ere hanka. Gorka ere iritsi da bada ez da ere baloia bigarrez zutoinera edo Juan Baliz, baina haze gelditua. Ikeragarria. Ikeragarria berriro bai. Gelditua. Sartuko jau. Bai. Eta zuk esana, oraindik lehen laurdenaz da bete. Hau luze joa. Luze. Bueno, Sergiete baloia ateratzeko prest. Gorkaretza barrura, buelta erdian, oso ondo pivote mugimenduan. Bazirudien, Rafarentzako igual izango zela kanpoa, baina gero barrua baloia, bi aukerako jokaldia izango zen. Eta buelta erdian oso ondo Gorka. Oso ondo, bai. Gero ondo itxi dio, baina... Gorka baloiarekin. Hor uste duz falta bat pitatu behar digutela aurka. Gorkak egindakoa. Bat alde eta bat kontra esango nuke. Bat akumulatuko du, ez da, eta... Txartela ateratzeko moduko ere. Hau bai, zuzenean ala zirudien. Nere ustez, txartela ateratzeko moduko ere bazen hau. Baina badiru diezala txartelik egongo. Ez, eta Laubururi ez diotela gehitu, ez da? Eta faltarik ere. Bai. Laubururi gehitu diote bat. Lauburu bi falta oraingoz. Eta ez du falta dirazi, alboko sakea. Hori falta pitatzeko mukoa zela iruditu zaigu hemendik ikusita behintzet. Bueno, bi falta. 3 falta dauzkagu mugara iristeko oraindik. Luze joango da, esan dugu. Bai. Lehen zatiaren erdira ere ez gara iritsi, naiz eta badirudie partidua luze doala. Bueno, badirudiez luze doa. Cristian ez da iritsi. Uste dut Joaneko anetzuela jokatu eta ez daukagu hemen gure apunteetan. Cristian. Bueno, planta altuko jokalaria. Bai. Jorgeren da buendian itxurakoa. Bueno, giro ona belabietan eta ea. Bai. Bueno, orain falta Merkexa marra, baina bueno, gure izan da eta... Hortzeukan eskuadra Rafak, baina pixkat junintzaio. Bazekien oazi joan, baina... Bueno, eta orain beraiek pivot haundirik gabe ematen du. Bai. Atzetik lauko estiloko jokua. Orellana, Iniesta, bajuekin, ea. Orellana ere esperientzita handiko eta jokalaria da, hala ere, Joaneko partiduan ala ere txuzitaiten eta orain arte ere bai. Pixka ja, bere garaia pasa zaiola edo iruditzen zait, Ea orain aprobetxatzen duen gure pivotea bai hor, desoreka egon daiteke. Bai, hemen Rafaren guantearekin orain bilatuko du pivotea, segurrenik. Bueno, Sergiete, Rafarentzako berriz baloia, eta hor dago esan deguna,
Berriro Rafaren gana deskarga. Eta bigarren zutoina, ona zen hankatartetik. Arriskutsua dia. Intentzio gaiztoko jartiketa. Atzelariaren hankatartetik pasatzen den baloi asko, golea iristen da. Ona da diagonala! Ai, hortxe mugamugan. Ze pasea. Erne defensan. Hemen bizkarrean jokalari bat libre ikusten dugu Txitxo, 6. Jorge hemen kontrako bandan, aurkako bandan. Orekatu da defensa. Txukiri. Ondo izten dio horrezkerra, ondo ari zei izten. Baina beti sortzen du arriskua, gure Iniesta lagunak. El duende, gure aztia, xerezen deitzen dioten bezala. Bai, gero bigarren zatian pixkat izkutatu egintzen, baina lehenengo zatian. Eta berriz kornerra izango du bere alde xerezek. Beraien erasoaren eskuinaldetik. Denak ariaz kanpo orain. Berriz kornerra. Ariaz kanpoko estranjerak. Epaia kontaketa egiten ari da. Jorgerentzako baloia kanpora. Caruso ateatzen da. Iritsi behar da. Ondo, ondo. Ze pena Victorrek ez zuen urruti. Ez zuen urruti ez. Ondo itxi dio eskubikaldea. Ondo Caruso. Ez daukate atezainik. Hori da, atezainaren pasea bukatu dute. Beraz presioan ezin dute atezainarekin jokatu. Ondo Marcos aurreta, oso ondo laburu. Oso presioan ondo eta azkenean baloi luze batekin errekuperatu dugu, berain baloi luze bat kanpora joan errekuperatu dugu baloia, eta bueno, Ribadu ja, Behaiek ere gutxirekin arriskoa sortzen dute. Bai. Gure galera batean, pinpan, 3 birentzako, beraiek ere birz galera eta eskerrak, baina ikusten da talde honek baloia jasotzeko moduan, baloia kontrolatzeko moduan ikusten da hor. Klasea da hola. Bueno, da baita ari gea beste taldeko jokalarik ze esperientzia zeonak, gure taldeko jokalarik, Hortxe izan du ba. Morandok, orain hortik eta Victorrek, ari nintzen esaten gure taldeko jokalariak ere pixka goratu beharko ditugula. Caruso bera ez lehenengo mailan eta jokatu delako, baina Italian, Maltan ibilita. Eta etorri zen garaitik esango nuke, bere mailak sekulako igoera izan duela. Txuki ere hor dago, internazionala bere Kolombiarekin, Cesar Rafa Usinetaz, hitzi gabe, 100 gehiago aldiz Espainiko selezioekin internazionala izan dako jokalari. Bueno, orain pixkat gaientzen ari Otegaren irudipen hauket, baina behaiek arriskutsu daudela ere. Bai. Pixkat gu gehiago han gaudela, baina behaiek gutxirekin indezaketela. Bueno, eta orain falta, labururen alde, ezakit bigarrena edo hirugarrena de xerezena, bigarrena dirudi dela. Bueno, hortan ere berdinduta. Bai. Eta Mopari dira horrezkatzen, lurra bustia egongo da, ziurrenik. 8 minutu eta 20 segundu atxeen aldira heltzeko. Eta xake partida gaurrera darrai. Bai. Partidu garbi aldi berean, oso lehiatua, baina... Bai. Nobleziaz jokatu esango dugu, bale? Noblez. Bai. Nobleziaz. Bueno, Morando baloiarekin. Laburuk berriz hasierako bostekoa jarri du. Berriz rotatu du taldea. Morando gor baloia galdu hor, falta egitea ez Lizak etxarra izango. Ondo, baina falta gabe berreskuratu du. Bi aldiz atera dela iruditu zaila, baina bueno. Gu daukau. Bale, oso hirugarren falta. Eta txartela. Txartela gainera. Nere ustez Merkexa marra. Bai, txartela bai. Nere ustez txartela Merkexa marra. Baina bueno, ongi etorri izango da. Gauza dien bezala. Hala da. Ez diogu ziningo. Hala da.
Ba, orain bapatean gu bi falta eta beraiek 0 joatetik, 2 eta 3 falta, gu bi beraiek 3, bueno, hori ere Bai, aurretik beraiek jutea, ba, estadistikako datu hori ona da. bai. 6 egingo balituzte, ba, are hobea, baina. Joaneko partiduan bostera iritsi ziren, baina gero... Bai, lehenengo zatin, bai, lehenengo boste zaten iritsi gero ziren, kostazitzaien 6. adieraztea. Gero bai, Ez zuten egingo, eta horregatik ez zuten bilatuko. Bueno, Victor baloiarekin Carusorentzako ribaduiak, hor. Batman mogimendu eginda jaso du baloia eta alboko sakea, beraien aulkiparean. Ikusten da jokua ze mekanizatuta dukaten bi taldeak, alboko sakeak, mugimenduak, landutako taldeak dira biak ere. Victor, kontaketa bukatu egin da, 4 segundu izaten edo 5 gerrestan nago, ala? Sake egiteko 4 segundu edo 5. Bueno, hori esango nuke ala ere ez dela horrek kastigo handia. Indirektan eta gehiago izaten da, edo atezainarena, indirekta jaurtik eta area konmarra gainetik arrisku gehiago da hori, alboko sakea utxe egitea baino. Joselito baloiarekin. Naiko harrikada izan da. Bai. Posizionean zegoen, Posizionean zegoen Konstantino, baino harrikada potente xamarra jaso du. Beste erdian azaldu. Ona da. Ai, Gorkak kontrolatu bai, aukera batzu buruarekin. Etzekien atezainan jokatza lehen etxi du. Haze baloi lapurketa Victorrena. Ai! Hori falta izango zen, ala? Baloia jokatu du, baloia jokatu du. Erne hortik jaurti dezala. Bai, hortik sartzen badu, txalo egingo dugu. Bai, txalo egingo dugu eta ala. Bueno, eta berriro talde oso aldatuko du laburu. Gorka, Rafa, Sergio, Txuki eta Marcos. Eta behaiek ere hasierako bosteko esango nuke hor Cristian dago hasiera ezagitatera, baina Buendia, Konstantino eta Joselito behintzen. Bai. Ai, Gorka gorputza nahi zion sartu eta Cristian aurreratu zaio. Ondo aurreratu zaio, bai. Alboko sakea argi dago 3 laurdenetan. Xerez ere bazekila noa zetorren eta partidu gogorra izango zela eta beraiek ere serio demonio bai, daude, bai. Aldaketa, rotazioak eta... Gaina beraien multzoa ere, beraien multzoko 3 taldeak jarraitzen dute oraindik alegia aurreneko kanporaketan ez da inor kanporatuta gelditu. Gurean ere ez. Gurean ere ez, eta hori da, bigarren multzoan, Otxartabe, Pinseke eta Laburu 3ak jarraitzen dute, eta beraien taldean, okerrezpan nago 5. multzokoan, El Pozo B, Menjibar eta Xerez. Egia da ere guantxe, Laburu eta Pinseke eta Otxartabe 3ak partida galduta hasi dutela gaurko jarduna, baina ea ze gertatzen da. Baina esan dezakegu, 3 galtzaietan ondona gu garela. Bai. Gol baten aldea bakarrik, Otxartabe ere 2 golen aldea bakarrik. Bai. Eta Pinsekeko partida festivala izango zen, 7-11, 18 gol. 18 gol. Ez da oiko. 40 minututan. Oiko futbolen ez da oikoa, baina bueno, ez da igual falta asko eta jaurtiketak eta ez nieteak, baina bueno, era guztita. ¡Gola! ¡Txukiren gola! ¡Hace vuelta erdia! ¡Hace vuelta erdia! Iritsi da, vuelta erdia! Gutxina espero genunean eta pivot postuan Gorka jokatzen ari zelarik, igual gutxina uste genuena, baina Txukiren gola vuelta erdian, Irunakoa belabietan! Lehenengo zatia bukatzeko 7 minutu eskas falta direnean. Hemendik aurrera igual hasiko da beste partidu bat esaten genuena, partiduaren barruan beste partidu bat. Beraiek ere ez daude oraindik oso obligatuta. Asko gelditzen da, mundua gelditzen da, baina berdinketa kasuan esan dugun bezala, 40 minutua berdinketa bukatuko balira. Luzapena izango genuke, luzapen bukaeran berdinketa egongo balitz. Laburu pasatuko litzateke, liga erregularreko postua lehen etxiz, eta orain gure alde gidoia jarri dela esango genuke, baina luze jogango da oraindik. Bai. Hor Sergiete Lurrera, Rafa baloiarekin. Ze pena ez dela atera hor baloia.
Azte jokalaria Cristian hau ere, handia dala, baina nola ekartzen duen baloia. Ba, orain betiko topikoak, ez da, gutxienez 3-4 minutu pasa daitezela goli jaso gabe. Pixkat estabilizatzeko jokoa. Emaitza asentatu dadila, pixkat arnaz hartzeko eta bueno, eskatzen hasita bigarrena sartu ezagurra. Bigarrena eta hirugarrena, baina beraio behintzen ez sartzea. Hori da, pasaitezela minutu. Mantxo doa hau benetan, oso mantxo. Ez dakik gaur Daniri behatzak ez dion funtzionatzen ozer. Dani funtzionatu laguna dugu. Ege esan, Dani, ni Neroni ikeragarrizko protestak egindakoa Daniri, baino urtetan Gipuzkoa Gareto Futboleko arbitraje asunto, esperientzia handiko mutile. Bai. Ea, kornerra aurka. Bueno, badirudi lauburuko hori ematek ikutu duela, niri ez zait iruditu. Xerezkoek izango dute alboko sakea, beraentzat. Erne Marcos. Orain daukan, bosteko hau bai dela, ikeragarrizko esperientzia duna, aritu gara esaten segulako ibilbidea dute jokalari dituela, eta orain daude lehen mailan denboraldiak jokatutako jendea, eta orain hasi den partidu honetan ere, velozidadea eta intensidadea sartu nahiko dute beraiek, eta orain ja, falta eta protestak, orain beste partidu bat hasi da benetan. Bai. Oain igual, hemen diagorrea agian, noblezia gutxi horrekin jolastuko partidua hasiko ote den irudipena ematen dit. Haze bi falta pitatu dituen agor. Bai, lehenengo harrafak, zaitor Jorgerekin zerbait obentza, baina hau oso merkea izan da. Oso merkea. Eta lehenengo minutuan, aipatu dugun epaile berdina da, eta aipatu dugu orduan. Berdin jarraitzen badu, ea bi aldetara jarraitzen duen. Eta orain aldaketa egin du bezakit falta ateratzeko edo, kendu du Txitxo eta Alex Konstantino atera du propio badirudi falta honi falta jokatzeko. Kotuz Buendiarekin hor barruan. Josetino salto egiten du. Ondo Caruso. Ai, ze pena. Buendia. Haze gelditua Marcosen. Haze gelditua eta aurpegian edo jote dion. Marcos hor lurrean gelditu da. Badirudi aurpegiarekin edo geratu duela. Bueno, kornerra izango da, Xerezen alde orain. Aipatu dugu Joanekoan ikeragarrizko partidu egin zuela eta gainera bukaeran 10 metroko jaurtiketaren geldiketa ikeragarri hura eta gaur ere pare bat aktuazioia izan ditugu oso kontuan hartzekoak. Eta beharko da bigarren zatian ere. Bai. Zeatik hola jarraitu ezkero momenturen batean beraiek ere arriesgatu egin beharko dute, bosten jokua eta bueno, badirudi osatu dela. Cristian atera da hor atezaina ere aldatu beharra dago, Jon? Ez dakit. Nik dakidala, ez? Nik uste, bai. Jokalaria, bai, garbi neukan, atezaina nik uste nuen ez ez. Gai okerrezoan nago. Futbola maikan, atezaina osatu arte itxaroten da jokua berrabiatzeko. Bueno, hemen 30 dortxalarekin. Egoera gogorra, Naiz eta txubi jarri, Urkizar. Bale, oso ondo Victor hor, eta segituan berriro atezaina aldaketa. Haze momentua mutikoaren zako ere hor ateratzea. Zati ez du baztu behar. Beste atezaina, talde horretako beste atezaina, txubi lesionatu egin zela gaita Xerezen Joaneko partiduaren aste horretan, eta gaur okerrezuan nago juvenil 3. mailako bi atezainak edo daude hemen. 30 dortxalarekin Urkizar eta bat dortxalarekin Aimar. Eta bueno, atera egin beharra izan dute
parte hartzera jokoan. Hori niri pertsonalki etzait bate gustatzen. Neri ere ez. Gauza garbi. Neri ere ez, egero bueltan etortzeia. Eta gaina, irriparroso maltzur bat egin do Joselitok ikusi duen ezea. Gero, Joselitok gola sartuko iguta ingo jo. Hola, igual, aiba. Eta, niri pertsonalki, batzeaiz. lehenengo zati bukaeran defensoek gola zelebratzea, ez zaizki gustatzen. Partidu bukaeran, ulertu dezaket, baina, bueno, hemen bakoitze ama batena eta aile batena geha, eta Buendiak pivotean ze lan egiten duen, bandara erorita ere, taka, barrua, baloia. Bueno, bosgarren falta labururentzat. Bai, nahi gabe, baina falta izan da. Bai, eta esaten genuena, guk ikusten dugu hemen orain, eta hor, bai. Falta garbia horrek ez dauka zalantzarik. Aitzakirik. Eta esaten genuena, bandara erorita ere, ikutu batean, eta zerbait egatik daukan ibilbidea, Emilio Buendia jokalariak. Jorge berriz baloiarekin. Nola bilatu duen 6garrena, Eta Txitxok hor poz orain. Eta Buendiaren pasea. Ondo rotazioa Mikelek, behar da bai zerbait. Arnaz berria orain. Osgarrena egin dugu eta behar da zerbait. Orain ari nintzen pentsatzen rotazio honetan Gorkaren partez atera den jokalare esieran nortzen Pol, orain Pol aldatu du Gorkaregatik rotazio honetan. Hasieran Pol zan rotazio honetako. Orain Pol da aulkian dagoen jokalaria. Bueno, orain arte partiduan egon da taldea, orain, ea. 4 minutu pasatxo Victor hor pixka lo harrapatu du Joselitok, eta desekilibratu egin du defentsa, baina bueno, hori ere bestaldera eman bat zuen, etzan ezer gertatuko, gure alde eman du da atera egingo dugu, esaten genuena, 4 minutu faltan, hortxe egon gara partidu guztioaren konzentrazioa beharrezkoa izango da, gainera 5 faltarekin dago taldea. Da ikusi dugu beraien jokoa ere falta bilatzen eta duten esperientziarekin eta... Bai. Azti bili beharra dago. Txuki gaterako du baloia. Gaur zaila izaten nahi da, baloiaren jabetza aukitzea. Ia minutu batez edo jabetza aukitze hori ez talde batek eta ez bestek ez du lortzen gaurkoan. Ezinezko izaten ari da. Eta esan duguna presioa ikeragarririk egin gabe. Azaldu bai, baina ez presio sutxua, baina bueno. Mai hondiko bitalde, gauza dien bezala, eta hortaz ondo aztertutako partiduaren bi aldetatik, eta hemen adibidea, jokaldi hau ere. Eta Buendia, eske errepikatzea izango da, baina ematen dituen paseak, horpoz ere, atzeak, aurreaka. Bueno, orain Aguayo igo da gora. Rafa, basela! Gol! Haze bola Rafak! Aguaioren jaurtiketa ontzat ematen ari ginen, baina bueltan Rafaren gola. Ezkerrarekin ze klasea goitik taka. Eta orain utxarte eskatu duena Xerezko izko entrenatzailea. 2 eta huts, orain bai, orain beste partidu bat hasiko da. Orain ja, 40 minutuetan berdinketak ez dio balio, Xerezi. Hori da. Orain ja gol bat sartu beharra daukate. Berdintzeko kanporaketa. Hortaz, hau, ja beste estenadoki bada. Bai. Bueno, ikusten ari gara. Zelaketa daukaten beraiek, harri eskatzen duen ja atezen jokalariarekin, edo bigarren zatirako uzten duen. Zuk zer egingo zenuke, hemendik. Nik orain dik ez duk aterako. Hemendik atxeen aldera ez. Atxeen aldera ez. Nik ez. Baina nila aspaldi horre hon gabe nago, Gainea, nik ez dut ikusi da suposatzen zuk ez ez, baina bosteko joku hone eukiko talde honek. Bai. Azken jokalarekin, alegi. Beti da arrieskatzea bosteko joku, Gaur egun ni harrituta egiten ez, talde batzuk hasieratik ateratzen dira postekoarekin. Eta alderantziz, Mikel Bazina posteko joku egingo altzen nuke baloia edukitzeko. Posteko joku espekulatiboa orain iten dana. Nik ez da, unik ez da. Hori guendi zailago ikusten dut. Bueno, 2 minutu eta 45 segundu atxeen aldira iristeko. Orain, Lauburuko kapitaina epaileari aipatzen, ojo, ze orain bota ingo dira, 5 faltakin daudeta. Bota ingo dira, ezpitatu denak. Eta Lauburuko kapitaina epaiek ezagutuko dute, segurazki. Segurazki ezagutuko dute.
Jorge hau ja... Eta orain taldekidari herrita egiten. Bai, galoiak nor dituen laburun garbi ikusten da, eta ez dakienak ere. Ara, aipatutako jokaldia. Hori netzako indirekta beharko luke. Bai, indirekta, bai. Nere ustez ere bai. Indirekta. Bai. Ez direkta pitatu du. Emilio Buendia dator baloiarekin. Emilio hartu baloia. Aipatu dugu eta begira. Eske Bularreko kontrolean hankal txaldu, ez da izan, baino, aurpegia joko zion Orellanari eta... Ulertuta nagoenaren arabera, eskuekin ja ez dago indirektarik. Eskua jotzen badu, da edo... Ez hankarekin jodu, eta orain hankarekin, hankarekin dirudienez, ez du interpretatu joko arriskutsua. Joko arriskutsua zenik etzuen interpretatuko. Hori da, joko arriskutsua izan zitekeen. Bueno, Buendia jauna. Ez dakit, ez dugu gogoratzen orain, Juanekoan nor botazuen 10 metroko jaurtiketa. Bueno, eskenatoki honen aurrean egon ginen joan den larun batean, Xerezen. Ez gara gogoratzen 10 metroko jaurtiketa nork egin zuen, baina atean Marcos zegoela bai. Epaia ari zaio esaten Marcosi noaino atera lezaken, Marcosek hori ondo jakingo du. Emilio Buendia joango da jaurtiketa egitera, Marcos atepean. Barrura. 2-batekoa. Barrura bai. Ezer etzeukan jokaldi baten. Pena izan da, ze Iglesiasek kontrola egin du petxuarekin, hankarekin jetxin nahi zuen baloia, eta aurpegian Orellanari ikutu egin dio, eta... Da gainera txartela eta dana. Da gainera txartela hori da. Gorka zen okerrez banago. Bai, Gorka zen, hori da. Bueno, segundu gutxi pasatu dira aurreko alboko erdiko saka izan denetik. Jokuko segundu gutxi baino denbora bizka bai, 12 segundu edo bakarrik uste dut. Da gol gehiago markada joan eta gure kontra, baina bueno, 2-1. Orain gaude, esaten genuen eszenatokian. Horrela bukatuko baliz 40 minututan luzapena. Eta ez ala bigarren txartela, honentzako. Lehen txartel bat ez aldiote atera beraiei. Okerrez banago. Orellanari. Ez naiz. Falta da. Badiru diezet. Ez. Bueno, beraiek ere 4 falta. Bai, beste bat lortzen dugun. Bueno, batez. Beste bi. Eman dio, Cristian zerbait eskatzen ari zaio da niri. Eman dio. Ez naiz gogoratzen lehen txartela egon, den daukat irudipena, baina ez naiz gogoratzen orain badakigu Orellanak baduela bat. Bueno, 7 segundu besterik ez dira pasa aurreko aldean esan dugunetik. 3 minutu eta 26. Rafa Usil sakera. Ribaduiaren zat. Juanekoan ere bai eta oraingoan ere. Falta eta txartela gainera. Juanekoan ere holaxe izan zen. 6. falta laburuk egin zuena atzetik etorri eta baloia galduta esateran indoan. Brillu gutxi kanporak eta honetan oraingoz Victorrek. Bai. Labururentzako jokalari garrantzitsua da. Ez bakarrik golegatik sortzen duenagatik baloia daukanean. Eta kanporak eta honetan esango nuke oraindik ez duela bere puntu hartu. Ez da sartu kanporaketan. Bueno, 10 metroko beste jaurtiketa bat izango du Xerezek eta badirudi oraingoan ere Buendiak egingo duela jaurtiketa. Gainera txartela esaten genuen Victorri, gainera txartela. Eta ez da jokalari hotzotza, esango du. Ez, bigarren zatiari begira, ea. Bueno, hor dago Buendia berriz baloia kokatu du. Marcos berriz atepean. Aurreko hankatertitik sartu zaio? Ez naiz hartu, baino gertu. Hala zirudien.
Hankatartetik ezazen ere, nahiko betik izan da jaurtiketa. Nik uste naiz eta Rafa zapatila lotzen egon, buen dia ez dela urdurituko, Nik uste propio ari zela hor zapatila lotzen ere garbi. Bestea parre zeon. Dean Barkos. Haze jaurtiketa berdin. Nik esango nuke Joanekoan berak etzuela bota, Ba ez, badirudi ez da. Haze bi misil jaurti dituen. Bum! Parean egon da ere, ezinezkoa gelditzea. Bueno, Bina, bai. partida hasiera bezala gaude orain. Haze minutua lautik 3. hau. Eta ordulariak hor jarraitzen du, mantxo. Ea bukatzen den behingoz lehenengoa eta... Gerokoa. Bueno, Txuki baloiarekin. Kristianen aurrean. 8 falta ja, adierazi dizkigute. Eta orain dagoen dinamikan gaina taldea, arriskua, baloia galdu eta berriro... Bai. Beste falta bat edo jasotzeko. Lehen Goixamar eskatutako... Adierazita bezala. Goixamar eskatutako utxarte hori orain gustora hartuko luke agian Mikelek. Bai. Bueno, errekuperatu du baloia. Txalo batzuk ere jasoko lituzke taldeak eta Belabietak erantzun du. Orain agian ona litzake Juanma esan dezuna, pixka baloia segundu batzuetan, mugitu, eduki, pase batzu, konfiantza hartzeko. Golokera sortu, gola egin, eta... Ondo aira aurreratzen taldea. Haze baloian kapetik. Eta Manu Aguayo... Bikaina Jorgeri egin diona. Kontemplazio hori gabe baloia urrundu du. Eta Rafa ere Bazparez da disputa horretara jun. Ez, Bazpare. Beste faltaren bat edo ez. Falta eta hartu zezaken kolpea ere etzen horreneko izango. Bueno, Rafa baloiarekin barrura sagatu du Txukirentzat. Ai! Eta hasieran esan dugu Jon, hau ez da erresa izango, eta hola doa lehenengo zatia. Eta alaxe ari da izaten. Luze eta gogor. Luze beintze bai. Lutzako. Bueno, Rafa, Raúl. Ai, Karusori joan egin zaio, gutxigatik. Bueno, Joselito aterako du baloia, 2 minutu baino gutxixeago hasien aldirako. Bai, Orellana berriro prest, ateratzeko. Desoreka egon da defensan, Erne. Rafa presiora junda eta taltekideak Txukik edo ez dio lagundu, desoreka egon da eta berriro zutoinera. Haze jaurtiketa zutoinera. Kristian hau, ez dago hemen gure apuntetan, ez dakit Joanekoan ez zuen jolastu edo, ni ez pintzetu hartzen, baina jokalari puska, Baita ere. Ez tamainaz bakarri gainera. Bueno, orain guk sinatzen dugu atxeen aldira horrela heltzea. Bai. Aritu gara ez balute sartuko beraiek bi sartu dituzte, orain sinatzen dugu horrela atxeen aldia iristea. Karusoan, baloiarekin, Ibarraren erasoan, ezkerraldean alboko saka egitera. Rafarentzat edo agian ez Rafarentzat. Ai, jaurtiketa utxala. Eskuadra horren bila dabil, baina ez du asmatzen. Bueno, orain beraie berriro oan ja zuzenean buen dia ateratzen dute gora. Bai, baina eske Iniesta desagertu inda. Aspaldi jolastu. Rotazioetatik desagertu inda Iniesta. Agian buen dia emaitza ona ematen ari delako, baina ondo baloi hori. Buen dia gainera orain esango nuke, han aulkitxoan ez dagoela ateratzeko prestatzen diren jokalari hori. Bai, orain Joselito lurrean. Bai. Eta Iniesta ere ez da geri eta Iniesta nahi nuen esan barkatu, Iniestan atzeko iara bezala edo. Beste jokalaria arazo muskularrakin edo, ikusiko dugu zer dan. Joselito, kalitate handiko jokalari hau lurrean dagoena esango dugu bere ibilbidea ikusita. Bigarren denboraldia du Xerezen, kapitaina. Bestea beste, Manakor. Palma baino lehenago taldea zen Manakor, Barça, gero Palma, Burela, eta Betisen jolastutakoa, eta Italiako A-serian ere jolastutako jokalaria, jokatutakoa, ez jolastutakoa. Eta 18 gol denboraldi hondan, Bazpare.
Eta Ibarra jokatzen ari dira, jokalari hauek. Bai. Norbaiti erreza iruditzen bazai esan duguna hasieran. Bai. Donostia baino biztanle gehiago dituen hiri bateko taldea da Xerez. Eta Ibarrak 4.500 eskaz. Pixka bat perspektiba hartzeko ere zekamoraketan gabe. Ez bakarrik hori, bigarren behin mailan talde bat edukitzea zer den ere. Hori da. Bueno, Txuki baloiarekin. Bueno, hor orain, falta pitatu digute gure alde, baina netzako Raulek egin duen hori. Saskibaloiko blokeo hori. Ea aurretik ze ikusten den. Ez da nire gustokoa, behintzet, esateko. Baina, bueno. Eta txartela aterako dio, gainera. Ez dakizte jokalari den. Badaki lurrean dagoenak. Ez dakik 12 den, Cristian. Esango nuke Cristian dela 12 dortxalarekin. Lurrean dagoena. La txartela ere ikusiko du gainera. Bai. Hori ematen du, epaileak txartela dauka eskuan. Bai, zei dago. Bi ikusten dizkiot horia eta horria. Ojo, hau ez da bai izango. Egia esan lurrean zegoen eta agresio bat izan da. Ostikoa izan da, Igual... Horia eta gorria biak atareko dizkio. Pun. Ez. Bestea zeukan hor eskuan, baina ez. Hori beran utzi du. Bosgarrena. Horren bestez. Azken minutua, ea. Bueno, azken minutua murgilduta, 51 segundu hain zuzen. 5 faltarekin beraiek ere, zaila izango da hauek falta bat ateratzea minutu ondan ala. Bai. Duten esperientziarekin eta, baina, bueno. Guk ez egitea ere, sinatuko nuke. Sergiete baloiarekin, Txuki Raulek Txukiri itzuli, Caruso, Sergiete. Egalekoa dauka hor. Bueno, alboti joan zaio, baina denbora asko pasatu da. Bai, 18 segundu, bai. Orain faltarik gabe eta... Ibarrak ere kasu honetan jokalari irigora sartu gabe lauko jokua edo esango dugu hor pixkat linean jarrita edo. Bueno, beraiek beraiek lehen zatia bukatu nahi dute egurrean. Eta haze gelditua berriro Marcosek. Eta alboko sakea labururentzat izango da behintzet. Ikeragarrizko jaurtik eta orain ere buendia horrek. Buendiak, berriro. Haze arriskoa duena. Erasoko jokaldirako atera da, egin du jokaldia eta berriro Orellana atera da defensarako. Garai batean eskubaloian jokatzen zen tipo, aldaketa, atake defentsa. Erasa defentsa. Bueno, Ribaduiak aterako du albotik, 3 segundu baino gutxego, 2 segundu eta 9. Bueno, hor denbora bukatu eta korrera. Bueno, bigarren zatian gehiago, Juanma. Bai. Da luze joango denez, balorazioak ere gero egingo ditugu. Gero ditugu. Vale, venga.
Estamos ya. Bueno, ongietorria berriz, Belabietak kiroldegitik, bigarren zatia hastear, lauburuko jokalarik ja idie kantxaratzen. Gu aiugea komentatzen Juanma, atxeen aldin. Hasiera bezala dau kanporaketa baino 20 minutu gutxiko jokatzeko. 20 minutu gutxiko, hori da. Gutxienez orain berriro falta gutxetik hasiko dira, eta... Hori da. Eta eazkea bostera iristen, hori itxengo zuten. Oain gainea, luzapena baleo, bigarren zatiko faltak, luzapenen jarraitu ingo dute. Jarraitu ingen du, hortaz, are eta arriskutsuko dio, faltak. Bueno, eta esate baita aiuge atxeen aldi gubion arte komentatzen, beste kanporaketak, eta pixkat komentoko dugu noleko zen beste kanporaketak, dagoeneko Palma eta Leiz Pontevedra urrego zehan dade, finalea pasatu dira. Leiz Pontevedrak bosna bukatu do Grupo López Bolañosen kontra, eta joaneko partidun, baita partidu irabazintzon Pontevedran, ez alegi irabazizon 2-5, Extremaduran, herri hau da, talde hau da 2-5 irabazizuen. Fuente del Maestre Extremadurako herri bateko taldea, 2-5 irabazizon gaur bosna, hortaz Leiz Pontevedra, urrego fasen dau finalen, lehenengo multzoko txapeldun gehiu zana, eta ja finalea pasatu da, eta baita Palmak Albazeten 3-5 irabazi do, Albazete lehen elkatu baita bere talden, laugarren multzon, eta juneko partidune Palmak 6-2 bat sartu zion Mallorcan, eta gaur 3-5. Alege, 11-5 kanporaketan globalen, hortaz esango dugu egurre eman diola. Eta bukatu ez baldin badore, Mengibar Rotxartaren kontra behatzita bat irabazten. Pasara ematen. Juneko partidun bat eta 3 irabazi izan Mengibarrek Bilbon, hortaz esan lehike Mengibarre aurrea pasata daula. Eta Pinsekeren kanporaketa ere, Pinsekena ere argi dago. Argi, zati Pinsekek 7-11 galduzon joanekon Pinseken, eta gaur 5-3 jogaltzen. Hortaz hor, 16-10 jungo lege, hori da, eliminatorian orokortasunen. Ea 22 iristen diren. Eta esan deuna, hor 3 taldea nahiko, edo 4 talde nahiko garbi daude. Bai. Ibarran kanporaketa dau, esan du bezala, hasiera bezala 20 minutu gutxikokin. Eta bihar jokatuko litzake partidun Pozo Ciudad de Murcia B eta Gran Canarian artekoa bihar jolastuko da, baina juneko Pozok 7-2 irabazizon, eta badirudi Pozoko nahiko bidera daukiko dela. Hortaz, zentratu barko deu, dana Belabietan gertatuko danea, guke nahiko genduke 4 taldeekin batea astelenen edo ingo dan zozketako ponponeon, han CMO Balbes Laburu Ibarra Kirol Elkarten bolatxoa edo papeltxo edo dana dalakoa edongo balitzeke, eta hoi kontatzen saiatuko geha, eta guk egure aleine jarriko deu. Bai, hori da. Ea orain, atxeen aldian 6 irakurketa egin duten, 2 taldeek. Bai, oso... Eskertuko genuke Victorren eraginkortasuna edo, ez? Gol pare bat edo... Bigarren zati honetan, kanporaketa... Aipatzen lehenengo... Faltan botatzen dugu kanporaketa honetan. Ea. Bai, brillu hoi. Bai. Banak eitzen zazue. Esan duen bezala, Victor ez du bere praimen ez da uaingoz kanporaketa honetan, baina 20 minutuotan harrapatuko galuke praime gusto hartuko genduke, baina ez du aztu behar baita lehenengo zatin txartel bat jaso dola, jokalari beroa dala, eta pentsa barko deu refrigerauko zuela, deskansun da. Bai, Mikelek eta aholkuak eta jasoko zituen eta... Astear, bigarren zatie, eta Xerez berriz hasierako bostekokin esango nuke datorrela, Beize Iniesta, Aztia, Xerezko Aztia kantxan dau, Buendia, Txitxo eta Joselito, Manu Aguayo baten duela, Laburu parte tio, Marcos, Ribadulla, Victor, Morando eta Argentinarra. Caruso, eta Caruso. Caruso, hori da. Bueno, ahora aurreneko lapurreta, baloi lapurreta.
Caruso baloiakin, Ribadu jantzako. Oan gare pixkat hasieran bezala obligatu xegogu, gol ba behar dugu behintzen, kanporak eta berdintzeko. Behar gendun eta haze gola! Behar gendun eta haze gola! Eta Victorren brillu eskea eginen, eta haze gola! A ber, guk hemen errepikapena badakegu ikusteko. Ta lehenengo zatin haitu beha komentatzen zu batez ere, Rafa eskuadra bila, ba aurkitu deu. Haze gola, 3-2. Bueno, hasi besteik ez dauin, da behize gare, nahi genuen estenarion. Bueno, hobear izan lehike, baina behintzet. Bai. Behize, kanporak eta berdinduta. Gainea oso zea izan da, behai esakau, baloia lapurtu banda, tio. Ikera garrizko gola, hasiera. Bai. Eta bereziki posten naize, jokalariaren gatik, zorek bigarrengo zatiari begira eta emango dio puntxori eta behar dugu. Bai, beharrezkoa da. Bueno, Ribaduia baloiakin. Morando. Ez da aztu behar behaiek edaukean arriskue, ze jokalari puskak, telebistatide asko gustau zitzaizkiten aurreko larumate, baina gaur zorauta naiz gehitzen, jokalari batzukin. Ni beti hola komentatzen launei eta askotan. Ez, eske Rafa Usin ikustek Ibarran deiteik telebisioko areto futbola alegin. Ba, talde guzti esango nuke, kiston talde puska dala, ez gara zer deskubritzen nahi, baina gaur zuzenen, oan dio, harritu goa nahi zaitzen. Jo, ez pena baloioi ez ateatzea ere hor, baina bueno, venga. Defensa orain. Ondo presioa, ondo Caruso. Baina oire ikutu bazpare bale. Bai, eta ez du protestatu, faltarik ez du eskatu. Ta lehenengo zatin ondan baremokin, pitabalu ere, entzan ezer pasako. Bai, hauzan gaina. Eta epaile hauzan. Oh! Da falta aterako deu! Eta falta. Eta piztu da. Iniesta dala aztie baino, Renako aztie ere. Ibarran gaur. Renako aztia. Gelditu hona aktezainak ere, Bai. Eta falta, Xerezek falta, lehenengo falta. Ribaduia sakera. Ez ze hona zan, ez da ez duztena beraien antzeko jokaldia, Caruso gor geldituta zea. Zapaldu, atzeak hautsi eta jaurtiketarako. Haze lehen minutua Caruso. Hau beste gauza bada, partidura hasiera hau. Beste gauza bada. Haze lehen minutua Caruso, orain. Victor, kontuz, ez faltagatik bakarrik. Ondo Morando ere haze kanporak eta egin nahi dana. Gaur igualez aurreko larumaten gaineko brillukin, baina lana eta lana. Bai. Lana eta lana. Eta Rafa horrai da pixkatia epaiekin lan zeiten, hitzein da zean da. Oso merke, Ribaduia hor. Ai, eskolako patioko joku hoi. Ai, zeur duritasuna. Esango nuke eta gaine hor gure area izkinak. Bai. Bueno, Txuki hemen. Horre aztie izango da Iniesta, baina esango nuke oso errez juntzaiola. Bai. Oso errez juntzaiola. Erdi finta batekin. Guztiz tragatu du. Inbalio kristona, baina bueno, pasatu da eta behintzet. Bueno, baina azkartzeko dijo, ja 3 minutu gazi, Oa Ribaduia lurren, mina hartuta. Eta Kristianek atera barko do. Behaiek rotazioa alda bindu egoen, no? Kristianek orseitze, baina atadie Jorge. Kristianek segitze beste 3 jugadorek aldatu ditue.
Alex Constantino atera da okerrezuan hau Manu Orellana, eta Jorge, bost dorsalakin, amaikakin, eta hor pivot posizion dauna esan duke. Orellana eta hemen... Bai, hemen Alex Constantino. Barçako arrobiko jokalari. Herriko semea atera da orain. Bai, Unax atera da. Xerezen hasierako bostekon atea zan. Bai, eta... Bueno, minutu Pozgarri, behintzen. Bai. Marcos okerrezan hau Tolosarra dala, Juanma. Bai, Marcos. Alegin ere bizka, baina bueno, bai, Tolosarra eta... Baina bueno, Ibartarra guantxe lehenengo aldizkantza. Unax. Bueno, ahora es Rafa. Marcos. Sergietek, Unaxek, hor, pena zan. Bai, hor Marcos eskatzeko baloia zen agian, ez? Nik uste eskain diola, baina eskatzekoa bazan. Eta uste eskatuko ziola, baina, bueno. Bueno, Alex Constantino, honi nola deitzen zien aurreko netzien esaten el gentleman eolako zerra jango. Bai. Guk ez dakeu lanaik ez izen jartzen, porque nahikoa deu ondo kontatzen, eberdi ondo. Hori da, hemen dago Rafa baloiakin! Dauke sentsazioa ezkerren zerbait daukela, porque beti barrua bezala bila, baina bueno. Ia horra azaltzen danen posizio eta Rafa Usin, peligro. Bai. Bueno, Sergietek hemen sake egingo do. Hor dauka. Ai. Earki sartu Rafa barrua baloia. Ufa. Bigarrengo zutoina hona zen, Bai. Bigarrengo zutoina hona zen. Ba, lehenengo zatin esan deu, nik Cristian honen erreferentzik ez geneukan, baina gaur minutu honak egiten ari da. Eta gainea, hemen prestatu dituten zea papel hauentzako atean nion argazki behaien zehai. Eta ni pasan naiz, amabie, nire agatsa. Jokatuko zen, eska harritzekoa zan, minutu pila eukitzen nahi danakin, da ze maiatako minutuk. Bueno, orain, una askantxan eukita Rafarekin pixka bat, beraiek bilatu duten pivoten jokutere bilatuz. Tortuketa zen, baina... Bueno, hor, kontrolean eskuarekin ikutu duela Ibarrako gari eskatzen Xerezeko jokalariak. Orain David atera da, 9 dortsalarekin jokatzera. Bai, nahiko berria, ezta? Bai, gaur ezak lehenengo aldiz ez otezan ateako. Bai. Lehenengo denboraldi Xerezen, da Alcalá de Guadairako jokalarie, iaz Alcalá, baita bigarren be baian jokatako jokalarie. Bueno, Belabi eta behintzet ari da ekipoa babesten. Unax baloiakin. Ondo, Unax, gaurtik eta beintza, jokaldia bukatu. Eta defensara. Txuki hemen, Jorge. Urruti zegoen. Bai. Bueno, ba, orain aulkira joan dana ez dakit zein da, baina bai Txuki eta Victor berriz kantxara. Haze pasea, hankatartetik, arrazan! Baina, bueno, behintzen alboko sakea, Ibarrantza berriz, Unaxo aulkira eta Caruso kantxara. Abisatuta zegoen Unax azken azula eta ondo jaso du baloia, baina gero ez du asmatu. Bai, pena, eharki utzi du, bueno, behintzet gure aldeko alboko sakea. Bolea, Rafa Usinek ondo engantzatu do. Porterik ez da harrapau baino. Maia hontako jokalarik boleekia gehienak engantzatzen joe baino. Bai. Zer rexe ematen behaiei behi da. Hori da. Bueno, da, Buendia kan segitzen do. Haze baloia atera duen defensak. Buendia badirudian jartzen dola sombrilla bat, baino... Bai, baino...
Eta azken erasoko jokaldian Marcos gaindituta zegoen, Bai, defentsari. Victor edo Victor zela uste, Marcos gaindituta zegoen. Eta bestela gol izango zanea. Bueno, Sergiete, Caruso, etzan aterako, hor seitzen do jokuk epaiek esan du ezetz. Motzegi, intentzio hona zan, baina posizioa galduta zeon ja, Victor. Aukera. Oan ja, oso partidu ezberdine, Juanma. Bai. Oan ja, beira, ja, 5 minutu terdi pasadie, ja. Uia, ma. Erotzen ari da, pixkat, gora eta berako partidu, Bai. Guke behar dugu gol bat, baina ez dakit hau komen izagun gehiegi. Gero jokuke hortea emango zaitu baita, bai. esan entrenatzaiek. Indirekta. Bai. Atzeratu eginda porteroaren sakea. Aritzekoa, olako akatxo bat egitea, atezainak. Esperientzia hau dauken, atezainak gainera. Bai. Aipatu du partidu hasieran, jaendik utzita neguko merkatuan etorritako jokalarie, eta Oparrulorekin lehen mailan ere partiduren bat jokatutakoa, hortaz, ja, taldeik aipatuta maila handiko atezaina izango dela, dudik ez dau. Aldaketa pare bat, Lauburun, falta egiteko. Aukera paregabea esango nuke jokaldi politua tratatzeko behintzet. Hor gutxi gora bera, areako marran gainen jartzen da baloia. Jokarrez bana, baloia areako marran gainen jartzen da. Bai. Eta jaurtiketa indirektoa, edo ez zuzena. Bai da, bigarren ikutua. Edo Rafa Urruti. Penalti ari dira eskatzen. Lauburuko jokalariak errepikapenik badugun. Ze baloia Victorregi iritsi zaion, pena. Orain faltarik gabe. Arraroa zen, Arraroa zen Rafa Urruti egotea, baina azkenen Rafa bilatu dugu, eta hor egon da aukera. Bai, errepikapena ikusteko modua dugun. No, ez daukagu errepikapena ikusteko modurik, baina Rafak garbi penalti eskatu du, guk hemendik ikusteko modu ondirik. Haze gola! Haze gola, eta eskeze jokalari buska, Emi Buendia, 3 gol, bere taldeak, 3 golak berak. Marcos hor ez da usartu gora salto egitea eta berriro alkatartetik. Caruso ere pixka bat marka berriro galduta. alkatartetik. Bueno, Irunakoa. Bai, haze partida egiten ari den. Buen dia, jauna. Ikeragarrizkoa. Bueno, gol bat behar dugu, kanporak eta berdintzeko. Segi egin beharko da. Eta oraingoan, beraiek eraginkortasuna handia, ez? Aukera sortu gabe zeuden, iritsi dira eta barrura. Eta zapla. Baloi luze batekin gainea, Marcos ez da usartu gora jutera eta... Gero gaina ez Marcos txiki edalako, baina Emi Buendia horrek. Bai, noski. Eta horrek ere eragiten dizu. Eta hor dau pres berriz erasoako jokaldea atatzeko. Iniesta aterako da lehenik. Eta berriro 5 segunduak eskatzen. Larri zen berriro. Larri. Eta eskuan fijatzeko ere esan beharko liokete epailei. Bai, baloi. Ateratzen duenean, luze ateratzen duenean eskua. Jaurtik eta indartsua, baina porteriatik gora. Banakako defensa gogorra beraiek ere, Ze hor, banakako lehia hortan daude eta ez du defenditzen. Guain beraiek, guain baiaiela defensazuk ez duna individuala eta oso agresiboa gainea. Orellana hasi da. Hemen dio beraztegia botatzeare, baina fuera, eta... Orellana lehenengo aurreko partidua bezala hasi da, lehen aipatu dezuna, jokaldi guztiak ospatuz eta...
Ea. Bueno, bigarren falta. Badirudi txartela aterako diola, okerrez banago Txitxo. 6 zenbaki du jokalariari. Bigarren falta izango du Xerez Toyota Limauto taldeak. Laburu goraingoz, faltarik ez. Berriz aldaketa prestatzen ari da Mikel. Prest daude Rafa, Txuki eta Unax. Bai, Unax orain bigarrengo zatian, minutu gehiago izaten eta... Pibot joku hori edo... Bai, agian. Landu nahiko du Mikelek. Ze gelditua berriro. Orain txartela Sergeten izakitemen baloi ateratzea zer gertatu den. Bai, atezainari ez. Lurretikan... Kristianek ere. Bultza egin dio ere, ezta? Bueno, lehenengo falta Laburuk aurka izango duena. Bai. Daze gelditua berriz atezainak, Sorte pixka bat faltate izan doa hor erretxatzean ere, eta baino atezaina bikain berriro ere, bai. Bueno, da ikusten dugunez, igual Laburu hemen ja presio altua egiteko... Bai. Eta katxa Larraule, baina... Bai, baina eskerrak. Buendiari ere eskua jotzeko larri bilida baloia, baina... Ze mugimendu ona, kinua atzeraka eta... Rafa ez. Horain sorte pixka bat ere izan dugu. Kaliaeko kontua dira, baina arriskutsuak. Hor mugimendu bikaina baloia zapalduz. Oso ona eta gelditu ere ona. Bai, berriro ere gelditu ona, bai. Bueno, alboko sakea Xerezek. Eta bigarren zatiaren erdia aldera iristen ari gara. Eta esan ari garen bezala. Gol baten aldeaz gutxienez irabazi barra dauka Laburuk. Luzapenera joateko, bigati balima da hobe. Eta denbora ari da aurrera joaten. Ez daki bosteko jokuaren aldeko autu egingo delugen, oraindik ez dut. Oraindik asko gelditzen da. Ez da txarra. Gaina partidua dagoen bezala gora eta berako jokuan. Edozein jokalitan etorri daiteke gola, aurka ere bai, noski. Baina... Eta atezaina erabakigarri izaten ari da. Ezin da esan Marcos gaizki ari danik, baina beraienak erabakigarri ari da. Bai. Ze Lauburuk aukera gehiago sortu ditu, eta denatan atezaina... Hemen orain atera duen hanka eta lehen zatian Rafari atera duen beste bat baita. Bueno, Rafa baloiarekin Txukirentzat, Txukik Rauli. Raule berriz atzera Rafari. Rafa Txukirentzat. Zaila zen. Zaila zen. Bueno, orain Iniestak baloia galdu du. Bai, hasiera baten Xerezei eman dio baloia, baina gero Azkenean Labururi konturatu da epailea. Eta bai, pivote jokua. Bai, orain Laburu pivote joku nabarmenarekin. Unax hemen goran, behaien zierrearen bizkarrean alderik alde mugimenduak egiten ari da. Orain bizkarrez. Ondo atera du. Ondo, lortu du hor Rafarekin zegoen defentsa laguntza egitera joatea Unaxen gana eta itzuli denean baloia Rafaren gana itzuli denean jaurtiketa politatera. Pena izan da gero erretxatzea Txukirena kanpora, baina bueno. Lehen aipatu dugu erretxatzeaz dela egon, orain bai, baina kanpora joan da. Igual ez aukerari gonena, baina behintzat etorri zaio, eta bueno, hauxe da bidea. Segi eta segi. Bai, Xerezek arriskua dauka jokaldi guztietan, baina ez dia iristen nahi, Laburu iristen nahi den bezala. Aukera jartzen ari dena Laburu dela, esan genezake lasai. Hori ja ez du bajatuko, bestela ja Rafari baloia. Arinago doa, bigarren zatia ere.
zakit, mesedegarri den edo ez jokoarentzat. Orain berriz geldotzen ari ote den, baina bueno. Falta gutxi oraingoz, ea. Kanporak eta laurdena oraindik mundu bat alegia, eta hor Tristanek ere falta ez aldu egin. Besoa lepotik pasatuta, Bai, ez dakit. gero erortzerakoan ez dakit mina ez duten hartu, txorkatian edo. Bueno. Txikiagoa da, eta toki hartu nahi zuen, baina... Falta merkea, Bai. merkea, hori pita Bai. merkea izango zen. Gauzak diren bezala. Bueno, bateko sake izango du Manu Aguayok. Ibarra hemen presio altua, badirudi, beraiek nola ez, Buendiaren bila. Eta oso ondo Sergiete. Ai. Hor delikatesen bat egina izan du Rafak. Gero berriz baloia berreskuratu du, baina ondo Marcos. Ze zaila den hor areako muga hortan, Ze zaila. Bai, eta orain joko zuzenarekin ere, baina Bai. zalantza sortu dute atzen, eta... Aurreko, atezainen aurreko sake adibidez, Buendia hartu du, baina egia zelai erdian, diferentzia asko da, Bai, 10 bai, metroren bai. gora beran, gorago edo berago. Aukera hona da. Azei aurtiketa gutxienez porteria harrapatu beharra zegoen aurtiketa horretan. Morandok ezkerrez. Eta bigarren zutoina ere bazegoen, Bigarren zutoina ere bazen, Garbia orain zegoen ikusiko bigarren dugu zutoina ere. errepikapena. Fua! Porteria harrapatu behar zegoen edo bigarren zutoinera pasea, baina bueno. Ari gara iristen eta gaitzerdi. Hori da bidea, eta jarraitu behar da. Eta Unas oso Eraginkor, protagonista bai, izaten bai, ari da bai. gainera. Orain ez du kontrolatza lortu, baina zuzenean baloia berari bila. Orain berriz presioa puskatzeko atezainarekin. Oi! Eta fede guztiarekin joan da Unas eta... Ea, atezaina hor duritzen dugun, pixka bat. A ver, ez litzaigu gaizketorriko. Bueno, ben, Alex Konstantino sakera baloi hori mugitzen ari da. Ba, ondo epailea. Baloia mugimenduan zegoen, bigarren aldiz ikutu du baloia gelditzeko eta... Bueno, ba, Victorrek orain izango du. Jokaldi garrantzitsua berriro. Berriz hasierako rotazioa, lau txikiak esango dugu, atera direla. Bigarren zutoina bilatzen, sake hori. Morando baloiarekin, Ribaduiaren zat. Hirugarren falta. Bai, eta txartela ere agian, atzetikan eginakoa. Seia ez dakit ez duten txitxo. Eskatuko genduke, bigarren txartel bat, baina bueno. Bueno, atera balu ere. Aparato oso xamar egin du, baina... Atera balu ere, zen ezer pasatuko. Hemen animo hondiak ematen etzaiari porteroari, baina atezaina erabakigarria izaten ari da kanporaketa honetan, gaur ere 3 gol atera ditu. Urduri jarri nahi dugu, eta bueno, ez dut uste asko urdurituko denik horrela, baina bueno. Ea, ze karakterra duen, ikusiko dugu. Bueno, guazen jokura. Hoi da. Victor. Bere brillu hori eskatzen genuen, zertzelagaren bat eman du. Bai. Baina berriz ere. Orain, afizioari animoak eskatzen. Hori ez da faltako, baina. Ondo itxi dio Joselito, gero Joselito bai. Baina... Lehenengo aukera berriro ere, hala ere baloia berreskuratzea lortu du. Bueno, Buendia ez dago, agian lasaiago egon gintezke orain.
Buendia eta Iniesta eta Cristian. Gehien esango genezake, gehien gustatzen zaizkigun hiru jokalariak. Orain aulkian daudela. Arnasa pixkate beharko dute, Arnas berritzeko. Victor orain bizkarrez hemen Joselitorekin. Morando hemen, bandan. Orain aurrez aurre. Oso arriskutsua jokaldia. Gure akaso batetik etorri dena, baina bueno. Bai, 9 metrotaraino sartuta daude eta arrisku hori dago, ez badezu jokaldia bukatzen, kontrarasoa dago. Horregatik lehenago esan duguna Udasek jokaldia bukatu egin du, garrantzitsua bukatzea. Bueno. 8 minutu eta 42 segundo. Esan dugun bezala Lauburuk gol bat behar du kanporak eta berdintzeko. Lehenengo behintzet. Da gero gerokoak. Gol baten baitan aipatu dugu beste kanporaketak aipatu ditugu bigarren zatiaren hasieran. Gol baten baitan ez direla egon, ez da biren baitan, ez da iruren baitan ere, diferentzia handiz erabakiak izan direla. Kanporaketarik berdin duena, ez bairik gabe Xerez eta Ibarraren arteko hau. Eta esan nuke segulako partidu egala ikusten Belabietan. Bai, Juanekoa ere ala izan zen eta gaur ere maila bikaineko partidua. Ez guk nahiko benduken eran doana oraingoz, baina bueno. Bueno, orain aukera polita, Victor. Falta gero pitatuko du. Orain... Falta Jorgeri Txartela. Jorgeri Txartela. Txartela eta laugarren falta Xerezek. Aipatu duen Joanekoan ere lehen zatian 5 falta egin zituztela, baina 6. horik ez zietela aurka adierazi. Ea gaur. Beraiek ere Bizpahiru jokalari bat dituzte. Berriro ere nola tapatu dion atezainak. Bai. Atezain bikaina da. Handia izateaz gain, nola izten dituen berak bere huekoak eta... Bikaina atezaina bai. Eta horrela ari da gainera bera ere ospatzen egin duen gelditua. Adina hori bilako izango da, baina beraien webgunean asko daude urtarriaren batekoak eta ez dira. Bat baino gehiago daude urtarriaren batekoak. 27 urte, 26 dauzkala pentsatuko dugu. Ez dut uste, Erne beraiek arriskua sortzen dute aldiro, Korneretan eta Marko Senanka bilatzen dituzte eta arriskua sortzen dute. Gaiztotu egin da gainera gaurtik eta hori. Eta berriro Buendia hor dago gure lagun Buendia eta Cristian ere bai. Ufa! Ba hor zortea lagun izan dugu esan genezake. Bai. Hemen WhatsAppa ari zaizkigu iristen Morando horre azkena saiatu den jokaldia pixka bat zaila zela edo, baina Morando sekulako kanporaketari da egiten. Joaneko partida ikusi zuenak, berak sartu zituen 2 golak eta gaur ere. Bai, horre azkena saiatu den hori akaso zaila izango zen, baina gogoz eta protagonista izan nahi ez eta sekulako jokalaria. Lana eta lana jartzen duena. Joaneko partidan 2. gola ere bikaina sartu zuen eta bai. Eta Cristian hau ere, ez nintzen ni oroitzen, baina aipatzen ari gara ze jokalari buska. Bai. Haundia eta... Bueno, eta gure Rafa ere, bai, gure Rafa ere ze jokalari buska. Eta Caruso baloia errekuperatu du. Ai! Pena hor Unasek estropoz egin duela, gaina... Leheno aipate dugun anarira, claro, Orellana eta guzti hauek Rafarekin lehenengo mailan ere aurkari eta izandakoa dira eta ezagutzen dira, ederki.
Bueno, 7 minutura etorri gara. Oraindik ez dugu atezain jokalaren kamisetarik pistan ere ikusten Labururen aulkitxoan. Hortaz, Fedea dago, oraindik gol bat. Gol baten gaude. Bat da, hori da. Prorrogara iristeko gol bat da. Bigarren zati hasieran esan duguna. Berdin gaude, baina 7 minutu bakarrik orain. Gol baten baitan dago. Pena izan da aldeak izan ditugula, 2 golen aldea, 2 tautxekoan, 3 eta 2 aurretik ere bai. Eta berdinduta dagoela kanporaketa, baina. Eta azei aurtiketa orain ere. Rafak eta azei gelditua. Ufa. Eta Marcos hor buruz ondo. Bai, ondo. Ze arrisua daukan portero honek bere eskuko sakeari ere. Gelditu egiten du eta gero gaina sakeak ere jartzen ditu. Eta ateko sakea denean ere nola egin arazten dion botea zelaierdia baino lehenago eta... Ez que esan duguna ez dugu orain deskubrituko ibili den taldetan ibilita. Orain hor lurrean Caruso eta Sergiete aterako da. Ba, oraindik ere falta zaigu Txukiren gola, Rafaren gola, Victorren gola. Victorrek sartu du bat ikeragarria, baina zerbaitegati da bere bigarren taldeko goleatzaile nagusia, 45 gol edo okerrez banago. Bai, eta orokorrean ere bigarren goleatzailea uste. Bigarren goleatzailea. Orokorrean, Bai. Multzoka bai eta... Eta ondo gol bat sartu da, baina beste embate, ba... Bueno, 6 minutu eta 28 segundo. Rafaren sakea, Txuki hemen zaiz zegoen, baina Cristian emoztu du. Zenbat alizariaren Cristian aipatzen. Sergiete hemen sakean. Txitxoan zehar begiraka Rafari. Iritsi zaio Rafari. Unaxen gana iritsi da baloia, eta ez buelta erdi ez pase lurrera erori da, baina bueno, berriro ondo kokatu da taldea berriro, orain faltarik gabe Unax. Falta gabe. Hor orain egin dugu, dana gaizki, ez falta eta gola gainera. Eta orain 2 golera gaude. Begira, Orellanak, noiz egin duen esprina. Ez, Joselito. Hogeita 14 urteko jokalaria. 18 gol zijoan 19 honekin demoraldean. Bueno, aprobetxatu dute berriro ere, hemen utxe egitea eta kontraerasoan. Eta orain bai zaila jarri zaigula, Orain 2 golera dugu, kanporaketaren berdinketa. Bai, Laizter. Eta orain beraiek 5. falta. Laizter. Atezain jokalari kamiseta. Ez dugu aipatu orain arte, baina aulkitxora ateratako protesta egiteagatiko txartelak akumulatu egiten dira. 5. falta Xerezek, 5. falta izan gabe, 5 falta urrengotik aurrera ja 10 metroko jaurtiketa izango da. Zaildu indira gauza, baina izango da ongi etorria. Bai. Beraiek ere begira epaiarekin nola ari diren lan Rafagatik esan dugun bezala, lan psikologiko hori egiten, eta hori zilegi da. 6 minutu, eta 7 segundu. Eta orain bai, ala Juanma, orain bosteko jokua ez da urruti izango, ala bosteko jokua. Eraso pare bat, eta... Ufa. Hortxe geratu zaio. Baloia jo ere ez dakit txarrik ere ez dauka. Etzaio entzuten Marcosei hola ateratzen danean, eskatuko du, suposatzen dut, baina. Buia ere, buia handia dago, baina... Ez dakit orain, uste duzu txarte eskatuko duela bosteko joko ateratzeko edo zuzenean. Orain hasieran igual zuzenean, ala? Bai. Aurtengo demoraldean egin ez dugu askotan ikusi Laburu bosteko joko. Haze bi gelditu Marcosek. Ez dugu asko ikusi bosteko jokua egiten, okerrez banago Pinsekeren aurka edo etxeko partiduan ere gol festa izan zalako. Ez nahi zoa oroitzen nor jokatu zuen bosteko jokalari.
Eta orain eskerra Markosi, Bai, haze bi gelditu. 20 segundo hauetan pixkat galdu egin da taldea, beraiek erraz jokatu dute eta bi gelditu bikain. Eta agian utxartea behar du ez, bosteko jokurako agarri pixka bat taldea itzaltzen ari ote den edo laugarren gol honek eragin da. Eragin ote digun edo, daukat irudipena, baina... Bueno, ba... Oraindik ere agian, gero prorrogara iritsi ezkero edo utxarteri jazta egongo, eta gero jazta hori ere kontutan falta bezala da. Baina bi goletara daude. Zierbenan ere bosteko jokua egin omen zuen, hemen WhatsAppetik, baina ez dibujatzen nor atera zen bosteko jokuan. Bueno, Laizter, ea ez degun ikusten. Ea. Eske beraien faltak ere asko baldintzatu dezakete. Faltarik egin gabe defenditu beharra daukate. 5 minutu oso. Eta zergatik daukate 6garrena akumulatuta? Ba, igual agian aterako zion bankilloko beste bakarren bati edo, eta horiek ja ez dute balio 6garrena botatzeko. 5garren arte bakarrik akumulatzen dira. Ados. Viktorre jokatu omen zuen, bosteko jokua egiten eta bi gol sartu omen zituen. Eskarrik asko. Moliri Lasarte aldera edo Bergara aldera edo eskerra bialtzen dizkiogu. Hemen txibatu digulako, Viktorrek egin zuela. Eta orain Viktor oraindik bera jokoa dago. Ba, gaur ez du Viktorrek egindo. Raul atera da bosteko jokuan. Orain bai luze joango dela, ondo bagea, eta du gala behar du luze jutea. Eta lehenengoan gola! Lehenengoan asko egin gabe zaudela, baina lehenengoan Karusok sartu du gola. Lehenengo erasoan, Viktor baloiarekin, bigarren zurtoina aldera eta lehenengo ikutuan gola ikera berria esango dugu, ala? Bai, garrantzitsua, lehenengoan izatea. Ez dakit espero zuten hor barruko pase hori edo igual ez zuten esperago horren zuzenean, baina... Eta... Aipatzeran indoan, Lauburuk atezain jokalaria atera dula eta beraiei demoraik ere ez die eman defensa horretarako taldea ateratzeko ere. Eta aldaketa ere nahiko nabarmena egin dute, ez da, Rafa jabazet horren, Viktorrek esan dio geldi, Raul dator, eta... Baina beraiek ez die antolatu ondo eta... Bueno, ba, berriro badator, Raul. Raul. Eta orain ere, ba, Orellana bat ez dute atera oraindik, defensa lanerako 3 handi daude. Bai. Bueno, ba, orain gol batera gaude, lehen esaten genuen bezala, gol batera, 3 minutu eta 50 segundu eskaz, gol batera, kanporak eta berdintzeko. Eta orain gainera Raul hemen goiko posizioetara etorri da. Berriro atzeratu da orain. Viktor. Txuki. Beraiek Orellana eta Cristian esango genuke taldeko defendatzailerik onenak bezala. Kanbioak egiteko prest eta oraintxe Alex Constantino eta hemen Jorge Arizaio epaileari blokeoak begiratzeko eskatzen. Eta oraindik 6garrengo falta bat egin beharko dute. Baina pitatu egin behar dute. Egin eta pitatu. Bueno, Rafa, hemen! Sake atzera luze bosteko jokua egiteko. Zentzu guztia. Bosteko jokua egiten ari direla bestela atezain aterako lukete. Caruso, Viktor berriz Carusori, Rafa. Han alde hartan ari dira sobrekarga edo egiten dolakoa. Bai, aipatzen dena, bai.
beste jokaldi bat, beste dinamika bat. Ona da. Ez du inork ezer protestatu. Honen arriskua da denbora aurrera doala. Bai. Falta. Bale! Ba, falta pitatu du, baina... Lurretik, bai. Baina indirekta. Indirekta da, bai. Baina, bueno, jabetza Bai. Bentze jabetza galdu gabe, ja hor arriskua zen. Honen arriskoa denbora june egiten dela. Bai, hori da. Jaurti bukatu. Orain nahiko genuke segunduak, 2 segunduak balira. Lehenengo zatian bezala. Baina gure ustetan segundu erdia irauten dute, segundu bat partez ere baina bueno. 2 minutu. Gol bat behar dugu. 2 minutuan gutxienez. Ta golik ez jaso noski. Presio altua orain, Laburuk. Behaiek ez dira, ez da bosteko jokua ekiditeko defenditzen ere ari, ja defentsa daukate edea zergatik. Jorge ezi, ja txikiak eta ditu eta defensa. Ez dute saiakerarik ere egin Marcosen aldaketa oztopatzeko, beraz. Pase ikeragarria eta beste behin ere gelditu ikeragarria. Orain bai, orain arriskua. Orain dago arriskua eta orain... Aupa, Victor! Penalti ari da eskatzen Joselito, Zakurzarra. Eta Mikel ere oso azarre, ez dakik guzti eta orain Ribadu jari txartela atera diote, eta ez dakit ez duten bigarrena. Horrez agit aldaketan edo, zerbait gertatu den. Guk ez dugu falta arriskurik protestagatik atatzen badigute ere. A ber, ikusi ezagun. Boztu egin digute errepikapena. Cristian ere zutik jarrita ezagit, asarrean txean, eta gize... Rauli, txartela, garbi atera dute, 6 adierazi du. Bai. Eta beste falta bat. 3 faltarekin jarriko da Laburu. Minutuko 22 segundu falta direnean. Eta gorririk ez dago behintzat. Ez. Hobe, nire irudipenako gerra badira hobe. Beraiek ere lasai orain jakitun minutuko 20 dutela urrengo kanporak eta finalerako pasea. Ze pena. Jorge ikutu egin du. Eta ateko sakea adierazi du. Victor Garbi joan da alboko sake egitera. Bale, baloi atera da. Bai. Minutu bat, gol bat, orain. Utxartea eskatu behar zuen. Laburu, baina Fran ez da garaiz iritsi. Azkar atera dute ere. Bai. Eta faltarik gabe jarraitzen dute, Faltarik egin gabe jarraitzen dute. Eske horrela defenditzen ari zarela falta egitea ere zaila da. Bai. Da, salto batean atera eta behar du iritsi zarela edo horrelako falta bat behar du izan. Bueno, gol batean gaude. Beste gelditu bat, Manu Aguayok. Labururentzat baloia. 30 segundo. Berriro azarre Mikel. Utxartearekin. Orain eskatu du Utxartea, baina ez dakit beste eraso bat egiteko aukerarik ere izango ote duen Laburuk. Bai, izango du. Azken 20 segunduak. Da orain behar dugu bomboa eta buia. Orain behar da. Bueno, Juanma, hemen da 20 segundu. Bai. Beraiek ere esango genuke eroso daudela. Bai, orain. Nahi duten bostekoa daukate. Erosaia defenditzen.
lortu dute jokua pixka bat moteltzea, bostekoa da, baina jabetza aukitza laburu, baina arriskuri sortu gabe. Baloia sartu gabe, baizik eta alderik alde mugitu, kanpotik, baina arriskuri sortu gabe, orduan. Bueno, denboraliko azken segunduen aurrean egon gaitezke edo, gutxienez beste 6 jokatzeko aukera. Ea. Bosteko berdina jarraitzen du, bosteko jokua egiten alegia, Victor, Raúl, Caruso, Txuki eta Rafa, esango genuke laburuko bostokolari determinantena, gola danai errespetua egita, baina, bueno. Danik ere protagonista izan nahi du. Ordulariari martxa ematea aztu zaio, eta hemen gola etorriko da, Fedea eduki behar dugu, 20 segundu. Victorrek sekulako gola sartu du bigarren zatia hasieran eta bigarren zatia bukatzeko ere beste bat ez oteluke bat sartuko. Ea la den. Bueno, 4-4 golba behar dugu, luzapenera joateko. 20 segundu dauzkagu. Beraiek Ia finalerako pasea ospatzen ari dira. Ikusleak behintzet bai. Eta ez da gutxi barago. Esan duguna pena da, beraiek 6 faltata dira iritsi eta ez dugula beste faltarik atera. Eta bueno. Bai, hala da, bai. Orain gola sartuko dugunez, bigarren zatirako. 2 segundu gehitu dituzte. 2 segundu gehitu dituzte. Bueno, hori ere alde behintzet. Bai. Eta Raúl Belabietari azken indarrak eskatzen. Lasaiena beraien aurkitzuan, beraien entrenatzailea egongo da. Eta orain 2 kendu. Hau da, 4 kendu. Nik uste 22 geratzen zirela edo. 21 nere ustez. 21 eta orain 2 kendu. Hogeita bat eta 4 ote ziren. Hori epaileen ardura da izango da, ezta? Utxartea dagoenen ikustea zenbat geratzen den. Nik baietz esango nuke. Ni maila ontako epaiez inguratuta naiz ibili. Baina baietz esango nuke ala. Ea, oain botea, botea gainea. Utxe egite honek ere ez du bate laguntzen, ea inori ez, baina ea zegertatzen den orain, ea nola sartzen den taldea. Bueno 17, 16, 15. Gol baten baitan gaude. Eta kornerra. 11 segundu. 11 segunduak. Jaurt egin behar da. Bueno hementxe bukatu da labururen denboraldia, pena bat. Izugarrizko pena. Bentajak lortuta ibili garelako partiduan zehar. Bi golekoa lehen zatian eta 3 eta 2 ere bai, bigarren zatian hasiera bikaina egin dugu. Baina onartu behar dago bestea taldetzar badala, ikerarrizko taldea. Izugarrizko taldea, bere aukera guztia baliatu ditu. Pivoteak kriston partida egin du. Eta Juanekoan gustatu balima zitzaigun telebistatik gaur zuzenean are gehiago, niri bintzet. Igual inoiz zuzenean ikusi dudan talderik, Belabietan bintzet fijo inoiz ikusi dudan talderik honen txuetako honena ez esateagatik. Zalantzarik gabe, Jon, zalantzarik gabe. Demoraldi bikaina laburuk, pena bat, aurten ere igoeraren bi puntatara heldu baina aurten indartsuago ikuste zen gainera taldea, aukerekin liga erregulara irabazita, ilusio horrekin, baina aurkariare, Juananek aipatu zuen, tokatu zitekeen zailenetakoa. Beti multzoari, Andaluziko multzoan, orain ere esan dugu, hasi horretik, Pozo ere aurrera joan da, Mejibarrek segulako pasara eman dio Txartaberi, eta guk ere hemen ikusi dugun talde puska, aitortzeko da, gu baino beak izan direla. Izan du dira, eta ez asko batik, baina Zoriondu eta lanean jarraitzea. Hala beharko du, datorren urtean berriro zerbait izango da Ibarran, eta gu ere hemen egongo ere ikusteko eta digutenean kontatzeko prest, eta
Alaxe da. arte eta pantegaren beste aldean zaudetenak, ba, uda hona izan. Bai, agur. Venga, gero arte.